Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo eta ongi etorri gaurko saiora. Gaur gurekin bi gonbidatu izanen ditugu. Lehenengoa Nafarroako Euskaraldiko koordinatzailea da, Iñaki Sagardoi, eta bigarrena Bakarne Atxukarro, Iruñerriko mankomunitateko kidea. Orain, has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko komunikabidetako azalak. Diarioen notiziarekin hasiko gara. Titularra, ikasleen kutsaduren erdiak baino gehiago familian sortzen direla da. Argazkia aldiz, osasunari eskaintzen dio, eta Joni prest eta Aridane bajan dela aipatzen du. Horretaz gain, Nafarroa egun batean 421 positibora iritsi dela azpimarratzen du, osasun sailaren arabera zifra jasanezina. Gainera, Moncloak prozeseko presoei egindako indultuak izapidetuko dituela jakinarazten du notiziasek. Baita, bajarik gabeko isolamenduan dauden funtzionarioek gutxiago kobratuko dutela edo egunak galduko dituztela ere. Kiroletan, Victor Esteban pelotariari eskaintzen dio tartea, eta bukatzeko, Arrotxapean, botatako eraikinaren orubea plaza batek okupatuko duela aipatzen du. Diario de Navarrara pasako gara. Titularrak dioenez, Nafarroako farmaziek ez dute gripearen txertorik salduko udazken honetan. Argazkian, COVID-19 aurrean, Peralta isolatu egin dela erakusten du. Gainera, Nafarroak lehen aldiz egun batean 400 positibo baino gehiago dituela nabarmentzen du. Baita Nafarroa atzeraldian dela ere, BPG-aren 18,5ko gainbehera historikoaren ondoren. Bestalde, 1500 ikasle baino gehiago ikasgeletara itzuli direla jasotzen du, isolatuta egon ondoren. Horretaz gain, gobernuak prozeseko presoen indultuak izapidetuko dituela jakinarazi duela azpimarratzen du azal honek. Gai aldatuz, Baiona etorbideko bidegorriari buruzko informazio falta kritikatu dutela aipatzen du. Eta bukatzeko, Montxo Urdiain, Nafarroa Arenako zuzendariari eskaintzen dio tartea. Gararekin jarrai dezagun. Titularra, Eustatek COVID-aren eragina heriotzen zifran egiaztatzen duela da. Argazkiaren bidez aldiz, errefuxiatuen egoerarengan jartzen du arreta, eta exodoak jarraitzen duen bitartean, Bruselak kuotei buruz hitz egiten duela azpimarratzen du. Azalaren goiko partean, bestalde, Etxeratek, Aranburu, Esnal eta Parot familiei ezarritako betiko kartzela zigorra salatu duela jasotzen du. Horretaz gain, Nafarroak sabaia hautsi duela nabarmentzen du, eta azkoienek konfinamendua hasi duela. Honekin lotuta, antigenoen testei esker detekzio azkarragoa eta merkeagoa ahalbideratzen dela aipatzen du. Bestalde, preso politiko katalanen indultu eskaera tramitatuko dutela jakinarazten du Garak. Gai aldatuz, Ruth Bader Ginsburgen heriotzari ere tarte bat eskaintzen dio azalak. Eta azkenik, zinemaldiaren harira, Imanol Rayo hil kanpaiaken zuzendariari. Berria ikusiko dugu. Albiste nagusiak errefuxiatuen egoerarekin lotuta honakoa dio. Kanporatzeak erraztu eta mugak gogortu. Horretaz gain, iparraldean ezingo dela 30 lagun baino gehiagoko bilkurarik egin ere jasotzen du azalak. Bestalde, Eva Ferreira EHUko errektore izateko hautagaitza prestatzen ari dela jakinarazten du. Baita Ipar Euskal Herrian 14 egunetik 28 luzatuko dutela aitatasun baimena. Gai aldatuz, Espainiako gobernua preso subiranista katalanen indultuak tramitatzen hasiko dela azpimarratzen du. Gainera, Miren Gillo Arakistain, EHUko antropologia irakasleari ere tarte bat eskaintzen dio gaurko berriak. Kiroletan, aizkolariek txapelketak beren kabuz antolatuko dituztela nabarmentzen du, federaziotik at. Eta azkenik, zinemaldiarekin erlazionatuta, Carla Simon zinemagileari eskaintzen dio tartea. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu.
Albiste nagusia Azkoienen konfinamendua indarrean sartu dela da. Gainera, Eguesibarren 3 graduko lurrikara izan dela jakinarazten du, eta azkenik gobernuak PCR probaren azalpen orria euskaratu duela aipatzen du. Pasa gaitezen udalerrietako albisteak ikustera. Uharten, herrian erroldatutako 16 urtetik gorakoentzat euskara ikasteko dirulaguntzak eskatzeko deialdia zabalik da. Baita euskarazko udalekuetan parte hartzeagatik diru laguntzak eskatzekoa ere. Eskabideak irailaren 30 arte aurkeztu daitezke udaleko erregistro orokorrean. Bestalde, sormen aisialdi tailerretan izen emateko epea ere zabalik da bihar arte. Gai aldatuz, aurtengo euskaraldia gerturatzen ari da, eta gaur zabaltzen da izen emateko epea. Honekin lotuta, Uharten, herritarrak laguntzeko mahaia jarriko dute 2 ostiral arratsaldetan, zalantzak argitu eta behar dutenei laguntzeko asmoz. Hortaz, bihar eta urriaren 2an arratsaldeko 6etatik 8etara San Juan plazan izanen dira euskaraldia sustatzeko asmoz. Iruñarekin bukatuko dugu. 13 milioi litro ur eta 6.462 metroko azalerarekin Mendillorriko aintzira bestelako ekosistema naturaletatik isolaturik dagoen ur ingurune artifiziala da, eta Iruñeko auzorik gazteenetako baten identitate zeinua. Inguruan dituen 2 ikastetxetako eta institutuko makina bat ikasle daude egunero azpiegitura inguratzen duen parkean, eta horregatik Iruñeko udalak betidanik jo du interesgarritzat toki hura ingurumen hezkuntza lantzeko. Horretaz gain, aintzirak interes orokorrekoak izan daitezkeen ingurumen balio propioak ditu. 2019ko udaz geroztik, mendebaldeko ur arratoia izeneko lursagua bertan bizi da, zeinek agerian uzten baitu parajearen ingurumen kalitatea, hala aitortzen dute kohartzek ere, bertan ikus baita daitezke sarritan anfibioak egizatzen. Izan ere, aintzira animalia ekosistema izateaz gain landare ekosistema ere bada. 1981an diseinatu zuten, eta gaur egungo irizpideekin bat birmoldatzen joan da. Harri lubetan leundu da, animaliak sartzeko arazoak ematen baitzituen. Inguruneko landaredia modu naturalagoan geruztatu da eta uharte artifizialak ere sortu dira. Informazio guztia aintziraren ingurunean berriki instalatu den 3 panelez osatutako sistema batean jasota geratu da, 610 metroko perimetroan. Argibide panelak argazki eta ilustrazioak dituzte, eta gaztelaniaz zein euskaraz irakur daitezke. Bertan, herritarrek lursagoi buruzko informazioa eta gunearen inguruko bitxikeriak topatuko dituzte. Esaterako, aintziraren gehieneko sakonera 3,1 metro dela. Ingurumen sentsibilizazioa bultzatzen duen zirkuitu berri hau duela hilabete batzuk instalatutakoaren osagarri da. Azken horrek, bisitariak animatzen ditu ingurunean dauden 9 zuhaitz eta zuhaixka espezie topatu eta identifikatzera. Sistema abiatze aldera, irailaren 24ean, gaur 6etan, Iruñeko udalak aintzira baten balioa Mendillorri izeneko bisita antolatu du. Agenda 21eko zerbitzuko udal teknikari bat arituko da gidari lanetan, eta ingurunearen balio natural zein kulturalak eta lursagu koloniari buruzko datuak zehaztuko ditu, eta bertan dauden espezie inbaditzaileek biodibertsitateari dakarkioten mehatxuaz ohartaraziko du. Bisitak 24 leku eskaintzen ditu, eta dagoeneko bete dira. Dena den, seinaleztapen berriari esker, etorkizunean udalak mota orotako bisitak programatzen jarraitzeko aukera izanen du. Hiri ingurune batean dagoen ur eremu honetan. Seinaletika berria aintzira leheneratzeko prozesuaren hurrengo urratsa da. Izan ere, beste hainbat lan egin izan dira. Aintzira hustu eta garbitu ondoren harri lubeta leundu eta uharte artifizialak antolatu zituzten, eta 2016an arrantza elektrikoa erabiliz arrain espezie inbaditzaileak erretiratu zituzten. Bukatzeko, Iruñeko udaleko 30. gaztendako literatur lehiaketak badu epaia. 2020 honetan lehiaketak konfinamendu garaian egin zen, eta 4 neska eta 4 mutilek irabazi dituzte poesia eta narrazioko lehen sariak. Eta nesketako bat gainera, beste 2 kategoria gehiagotan saritua izan da. Guztira, 120 lan aurkeztu dituzte lehiaketaren 30. ediziora. Aurten, COVID-19 aurre egiteko osasun neurrien ondorioz ezarritako derrigorrezko konfinamendu hilabeteetan egin zen. Izan ere, lehiaketa martxoaren 4an aurkeztu zuten. Konfinamendu aldian aurkezteko modua, online soilik eta epea luzatu egin zena aldatu ziren. Udalak 1980an sortu zuen lehiaketaren 30. urte hurrena oso berezia izan da.
Hala ere, udalak ahalegin handia egin du lehiaketa bertan bera ez uzteko, eta horrek lotura du lehiaketaren jatorria izan zen ideiarekin. Alegia, administrazio publikoek irakurketa idazmena eta sormena babestu eta bultzatu behar dituztela. Egia esan, 30 gazte saritu dituzte, literatura kategoria eta adin tarte bakoitzean 3 sari eman baitira. Horretaz gain, epaimahaiak libreki zenbait akzesit eman ditu. Bigarren sariek 200 euro jo dituzte eta hirugarrenek 150. Akzesit bakoitzak 100 euroko saria du. 120 lanetatik 89 gaztelaniaz aurkeztu dituzte eta 21 euskaraz. Saritutako egile guztien lanak PDF formatuan gordeko dituzte letragaztea.com webgunean. Espazio horiek berariaz diseinatu dituzte ordenagailoz naiz gailu mugikor bidez intuitiboki eskuratu ahal izateko. Lanak inprimatu eta deskargatzeko aukera izanen da, norbaitek erabili nahi izanez gero ikasgeletan adibidez. Hala, Iruñeko udalak gazteek sortutako literaturaren biltegi bat izanen du, zeina 2019an abiatu baitzen. Iaz, Iruñeko udalak guztira 133 lan jaso zituen. Aurtengo edizioan, 14 eta 16 urte bitartekoek egindako lanak guztizkoaren 57,5% izan dira. Ikusitzagun gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak. Gaur, arratsaldeak aurrera egin ahala, giroa erabat kaskartuko da. Goizean, han-hemenka zaparradaren bat botako du Kantauri isurialdean, eta gainerakoan eutsi egingo dio. Eguerdi partea eta arratsaldeko lehen orduak lasaiak izango dira. Urdinguneak irekiko dira eta zaparrada bakanen bat baino ez du botako ipar partean. Arratsaldeak aurrera egin ahala ordea, egoera aldatu egingo da. Haizea mendebaldetik edo ipar mendebaldetik finkatuko da, eta asko zakartuko da. Kostaldean, boladaka oso gogor joko du gauean. Euri zaparradak ugaritu eta zabaldu egingo dira, eta ipar partean tarteka mardul botako du gauean. Temperatura maksimoak 22 gradu ingurukoak izango dira. Bihar, ipar mendebaldeko denboralea izango dugu. Haize oso zakar, euria mardul, giro hotz eta olatu handiak. Euritarako egongo da eguna, batez ere Kantauri isurialdean. Ipar partean ia etengabe egingo du euria leku askotan. Zaparrada mardulak bota eta ekaitzak ere jo dezake. Pilatutako litro kopurua ugaria izango da. Hegoaldean euria urriagoa izango da. Ipar mendebaldeko haizeak bazterrak astinduko ditu, bereziki kostaldean. Temperaturak nabarmen egingo du behera eta maksimoak 12-16 gradu ingurukoak izango dira. Elurraren maila 1500 metrora jaitsiko da. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodoa nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara, Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz! Arratsaldeon, itxaso? Arratsaldeon, bai. Bueno, hemen gaituzu, Nafarroako antzerki eskolan. Zergatik ekarri gaituzu ona? Bueno, ni berez antzezlea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen ikasketak? Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Ah, Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta
haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu, eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zein proiektu interesgarria, ezta? Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa Telebista. Eta egon erne, laiste izango duzue, Nafarroak munduan saioa ikusgai. Irria, umorea, hausnarketa, konplizitatea, jakin-mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera, Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek. Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa Telebistan. Goazen orain gaurko efemeridekin. 1953ko irailaren 24ean Antonio Tabucchi italiar idazlea jaio zen. Gainera, irailaren 24ean ere, baina 1955 urtean, Xabier Montoya idazle eta musikari gasteiztarra jaio zen. Horretaz gain, 1964 urtean, gaurko egunez, Ainhoa Arteta soprano tolosarra jaio zen. Eta bukatzeko, gaurkoa bezalako egun batez, 1981an Nirvanak Nevermind diskoa kaleratu zuen. Orain, Iñaki Sagardoi dugu hemen gurekin platoan, bera Nafarroako Euskaraldiko koordinatzailea da. Kaixo, Iñaki? Kaixo, egunon. Zer moduz? Ongi, azkeneko txampan, gaur hasten baita Euskaraldian Norbanakoen izen ematea, eta pixkat hor gabiltza azkeneko ukituak eta dena prestatzen. Eta gaur hasten da Norbanakoena, eta igandean amaitzen da entitateena, ez? Bai, hori da, izan ditugu hilabete batzuk, pixkat entitateen gana joateko, bisitak egiteko, kontatzeko zein den aurtengo proposamena, entitatek ere parte hartu ahalko dutela, eta igande honetan amaitzen da izen ematea bai. Eta entitatek zein modutan parte hartuko dute Euskaraldian? Aurtengo berrikuntza nagusietako bada entitaten parte hartzea, eta entitatek parte hartu ahal izateko sortu edo identifikatu beharko dituzte ariguneak, ez? Arigunea da aurtengo nobedadea. Eta zer dira ariguneak? Pixkatola erraz esan da eta laburki euskaraz lasai aritzeko guneak. Orduan, bai entitate barrura begira ohiko funtzionamenduan edo baita entitate horrek kanpora egiten duen ekintzatan eta edo eskaintzen dituen zerbitzutan eta dituen hori euskaraz erabiltzeko edo euskararen erabileraren espazioak edo. Horiek lirateke pixkatola laburki esan da ariguneak edo. Eta momentuz animatu dira entitateak Nafarroan? Bai, egia esan, izan dugun urte honekin, guk ez genuen urte hau aurreikusten edo, eta berezitasunarekin eta bizi izan dugun salbuespen egoerarekin eta lehenengo urtea da gainera, entitateak hori animatzen ditugula hontan parte hartzera, eta esanen nuke oso entitate esanguratsu batzuk apuntatu direla. Oraindik falta dira egun batzuk, eta badakigu ere ohitura dagoela azken momenturako gauzak uztekoa, eta aurreikusten dugu batzuk gehiago ere helduko direla, ez? Baina oso ongi egia esan lehenengo urtea izateko, baditugu mota askotariko enpresak, handiak, txikiak, herri bateko kindegit ikasita, eta ez dakit ez, fabrika handi batera, edo herriko kirol talde batetik, Nafarro mailan, presentzia handian duen, futbol talde batera, eta, Denetariko pixka bat. Bai. Eta egoera honek aldatu du nolabait, zuek pentsatuta zenuten zerbait ezakit adibidez ez, entitateetara joan ordez, beste modu batez egin behar izan duzu? Bai, asmatu behar izan ditugu mila bide eta mila modu jendearekin elkartzeko, ez? Uda aurretik aurre ikusita zegoen entitateen lana, berez, hasierako kronograma hortan edo, eta, azkenan egin duguna da pixkat moldaketa bat, heltzen ziren berriekin eta moldatu eta aurrera egin, eta, hilabete batzuk egon gara, adibidez, bilerak eta foroak eta online egiten, ikasi dugu, Jitsi, Zoom, askotariko aplikazioak erabiltzen,
Eta entitatekin ere lana, berezia izan da, ez? Batzutan, korreo bidez izan da, lehenengo kontaktua, ez? Osea, bisitak izan zirenak, izan dira online. Baina, gero pixkat egoera aldatu denean eta bisitak egon dira, bilerak, aurkezpenak, Nafarroa mailan entitateekin foroak ere egin ditugu, pixkat aurtengo proposena zein zen azaltzeko, eta entitate barruan ia aukerarik zegoen, ez? Hontan eragiteko ere bai, eta hortan ibile gara azkeneko hilabetetan. Orduan zailtasunak bai, baina gero esango zenuke bukaeran ez duela ondorio txarrik izan, jendea berdin animatu dela, ala? Bai, eragina izan duela dudarik gabe, hori ala da, ez? Baina, nik esanen nuke badagoela gogo bat eta herrietan somatzen dela ere, egora hontatik ateratzeko, grina eta motivazio handia badagoela, ez? Herrietan eta hori nabari da, eta nabari da baita ere entitateen zerrenda hortan, ez? Guk ikusten ditu hor izen emateak, uste baino animatuago, ez? Dabiltzala. Eta oraindik igandera arte ere denbora dago. Bai, igandera arte eta seguro larun batean gauean ere batzuk helduko direla, beraz, denbora bada. Norbanakoak apuntatzeko gaur hasten dela, ez? Bai, hori da. Eta norbanakoentzat zer izango da aurreko Euskaraldian bezala, aldaketaren bat egongo da? Proposamena bera izanen da. 2018an Euskaraldiaren lehenengo edizioa izan zen, hortarako sortu genituen gero horren ezagun egin ziren Obisita Belarriprest rolak, ez? Eta, ikusi genuen, ikasi genuen lehenengo edizio hortan, Obisita Belarriprest rol horiek balio zutela, ez? Hizkuntza ohituratan eragiteko, eta aurtengo proposamena bera izanen da. Egia da, lehenengo urte 2018an, lehenengo edizioan, 11 egunez egin genuela ariketa hori, Obisita Belarriprest praktika hori, eta aurten 15 egun izanen direla. Hori izanen da pixkat, aldaketarikola esanguratsuena, baina norbanakoi dagokionez proposamena bera izanen da, bai. Orduan web orriaren bidez apuntatu beharko da? Hori da. Gainera aurten, pixkat osasun egoera eta kontuan hartuta, igual online egitea, jendeak online egin dezala animatzen dugu, eta pixkat online bide hori hobesten dugu, ez? Badakigu askotan tokatuko dela 2018an bezala, izen emate horriak betetzea, eta oraindik ere badagoelako jendea, informatikarekin eta hori ez dela ongi moldatzen, baina, pixkat gure aholkua bai dela, aldenetan behintzat online egitea, eta gainera, Euskaraldiaren bihotza edo herrietan eta eskualdetan sortzen diren edo sortu diren batzorde horietan dago, ez? Eta, haiei ere pixkat lana arintzearren edo, ongi legoke jendeak online egin dezala. Eta aurreko Euskaralditik ona lanean ibili zarete? Bai. Euskaraldia bera 2 urteko ziklo bat da. Egia da, jendeak agerian gelditzen dena direla 15 egun horiek, hori da. Eta aurreko hilabeteak, eskatzen denean izen ematea, eta hori, herrietan egiten direnean festak, aurkezpenak, bideoak, eta bar. Baina, 2 urteko lana da. Eta, gu 2019tik gabiltza, pixkat herri-zerri, batzordeak berriro aktibatzen, azaltzen, ekarpenak jasotzen, guk proposamen bat egiten dugu koordinazio orokorretik, eta gero herrietan eta baita ere erakunde publikoetan eta kontrastatzen da, hau hola, hau ez, hau ikusten dugu, egingarria da, ez? Azkenean 2018an ikasitakoarekin eskarmentua bada, ez? Eta hortik tiraka, ibili gara 2 urtez, ia asmatzen genuen 2. edizio, horren ilusionagarri eta hori eta eragile bat asmatzen. Eta badirudi baietz, zalakoa izango dela? Bai, hori da gure impresioa. Egia da, egun horiek heldu arte, zaila dela neurtzen ez, baina guk azkeneko hilabetetan ikusi duguna eta azkeneko asteetan bereziki,
baditugulako egunero deiak, herri batetik, bestetik, auzo batetik, eta hau zer, eta jarriko martxan, eta euskarriak eskatzen bideoak egiteko, edo aurkezpenak herrian egiteko, edo, bai, ordan, bueno, nik uste hori, positibo izateko eta baditugula, holako frogatxo batzuk. Bai. Eta aurtengo Euskaraldia azaroan hasiko da, ez? Hori da. Zer datetan izango da? Hori, Euskaraldia azaroaren 20an ariketa praktikoa edo, Euskaraldi azaroaren 20an hasiko da eta abenduaren 4an amaitu. Eta egoera honekin, ez? Lehen aipatu duzula aurkezpenak eta bideoak, festak eta egin ahalko dira gauza guzti horiek? Bai, bueno, egia esan ez dakigu. Aste batetik bestera egoera aldatzen delako. Eta, bueno, dudari gabe horren menpe gaude ere bai, ez? Baina egia da Euskaraldiak duen potentzialidade edo helburu nagusietako bat da egunerokoan, ez? Egunerokoan eragitearena. Ez da horren beste jaiak antolatzea, eta hori ekimena gizarteratzeko eta behar da dudari gabe, baina azkenean eta muinean, egitasmoaren muinean badago egunerokoan eragitea, eta egunerokoan ditugun hizkuntza ohitura horiek aldatzen saiatzea, hartzen dugun erabakiaren bidetik, hau bizi edo belarri pres, horrek eraginen du gure hizkuntza ohituretan. Beraz, aurreikusten duguna da, segurazki, prestaketa lanetan, gizarteratze lanetan, pixkat, aisialdi hortan, festagir hortan, segurazki eragina izanen duela, baina ariketa beraren muinean, egunerokoan, lanean, etxean, eskolan, kalean, hortan, kalean edo delakoa, edo, ditugun sozializazio espazio horietan, eragina izanen du dela, uste dugu baietz. Eta zein da, Euskaraldi honekin lortu nahi duzuen helburua? Bueno, pixkat, bigarren Euskaraldi honen logoa da gehiagorekin eta gehiagotan, eta orduan, pixkat, helburu filosofiko, helburu nagusia litzateke, jendea gonbidatzea hori, Euskara gehiagorekin eta gehiagotan erabiltzea, Eta hortan, 2018an ikasi genuen egingarri dela, 2018an ikerketa bat egin zen, gero, egitasmoaren bueltan, eta hor ikusi genuen, baietz, honek funtzionatzen duela hizkuntza ohituratan eragiteko, eta jendeak olakoak eta askoz ekimen gehiago, baina olakoak ere behar dituela hizkuntza ohiturak aldatzeko, eta pixkat armairutik ateratzeko edo batzutan erabiltzen dugu metafora hori, Orduan, aurtengo helburua hori da, hortan sakontzea eta alden heinean, gehiagorekin eta gehiagotan egitea. Naiz eta egoera konplikatua izan, helburuak argi. Bai, hori da. Ez duzu ez da momentu batean planteatu agian zerbait aldatzea? Ez, egia da, konfinamendu garaian, sortu genuela Euskaraldiaren baitan edo egitasmo bat izan zela etxealditik Euskaraldira, eta hor gonbidatzen genuen jendea etxetik, eta baina, ez dakigu zer gertatuko den ere, ezin da deus esan, gaur egun, baina printzipioz konfinaturik ez bagaude eta ariketaren helburua eta ezaugarriak hor daude, eta hori, aitzinea ginen dugu pentsatuarekin, eta gainera lehen aipatu dana batzordeak herri mailan eta gogotsu daude, motibatuta, eta hori da guretzako, pixkat aurrera egiteko behar duguna edo. Eta behin Euskaraldi hau bukatzen denean, egingo duzu ere aurrekoan bezala datuak jasotzearena eta ikerketa? Bai, aurten ere ikerketa bat egonen da, hori izan da bai 2018an eta baita aurtengo proposamenean ere, hasieratik argi izan dugun kontuetako bat, uste dugu baita ere Euskaraldiak ekartzen duena badela modu batean hausnarketa soziolinguistiko bat edo, bakoitzak bere buruarekin duena, eta igual termino soziolinguistikak erabiltzen dituen terminoa, baina bai badagola hausnarketa bat, zeintzuk diren nire hizkuntza ohiturak, norekin, honekin zergatik ez, hemen zergatik egiten dut eta hemen ez, zeintzuk dira hemen mugak edo, badago olako hausnarketa kolektibo bat,
eta gure asmoa da pultso hori eta hausnarketa horiek ere modu batean jasotzea, ez? Eta guk ere horri alde heinean edo argazki handi bat eta argazki zabal bat atera ahal izatea. Eta orduan konparatuko duzue 2000? Bai, segurazki aurtengo ikerketak bilduko ditu ere beste alderdi batzuk, pixkat lehenengo edizioan kanpoan gelditu zirenak, azkenan ikerketa bat diseinatzen duzunean gauza batzuei erreparatu behar diezu eta beste batzuk kanpoan gelditzen dira, ezinbestean. Orduan, aurtengoa litzateke igual beste alderdi batzuei erreparatzea edo, eta baina baita ere badugu 2018ko eskarmentua eta 2018ko ikerketa eta konparatzeko eta ere, konparaziorako ere balio izanen du. Gainera gero emaitza horiekin ez, ere jakingo duzuen nondik jarraitu. Bai, hor ere ikusiko da, zein den egitasmoak egiten eragina, zein den duen eragina, ia lortzen ditugun guk eta denon artean markatzen ditugun helburuak, ez, hortan gabiltza. Eta printzipioz jarraituko duzu ez, da, Euskal? Bai, hori hau luzerako bide bat da, bai, ez? Eta egia da askotan tematzen garela, lehen mintzatu gara entitateen inguruan edo bizi belarri prest, eta aurtengoa bigarren edizioa izanen da, beraz, oraindik ere edizio asko falta dira, ez? Ikusteko honek egin dezaken bidea, eta gure asmoa bai dela, hau luzerako bide bat balitz planteatzea, ez? Hizkuntza ohituratan eragitea eta aktibazio linguistikoa da eta ez da epe laburrera lortzen den zerbait, hor 1000 faktore daude eta gure asmoa da bi urtero eta urtetan luzatzea, ez? Eta gainera ediziotik ediziora ekimenari pixkat anbizio puntu bat ematea, ez? Gero eta ikusiko dugu. Asmoa da edizio batetik bestera berrikuntza-txoak eta sartzea, ez? Ez igual aurtengoaren tamainakoa, zeren aurten ja norbanakoekin batera entitateak gonbidatzen ditugu, baina, segurazki hemendik bi urtera beste torlojuari beste bueltatxo bat emanen diogu, ez? Primeran, ez dakit, zerbait faltatu izan zaigun aipatzeko, ala bestela agian gogorarazi dezakezu ez, entitateak nola apuntatu? Bai, hori, azken entitateen izen ematearen azken txanpan gaude, irailaren 27 arte eman ahalko dute izena, eta gaurtik aurrera, irailaren 24tik aurrera, norbanakook eman dezakegu izena, hau bizi belarri prest, gisa, eta besterik gabe, jendea... Azaroan arte itxaron, eh? Hori da, herritarra gonbidatzea, eta azaroan 20tik abenduaren laura, txapa jarrita, egitera. Hori da besterik ez. Mila esker, Iñaki etortzeagatik honen berri ematera, eta ea jende asko animatzen den. Bai, zuei, mila esker. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Iruñerriko mankomunitatetik Bakarne Atxukarro etorri da orain gurekin platora. Kaixo Bakarne. Kaixo. Zer moduz? Pues oso ondo. Ongi ez? Bai, beti bezala oso ondo. Duela gutxi kaleratu zenuten, eta hasiko duzue kanpaina bat ez, garraio publikoaren inguruan, pixka bat esanez, segurtasuna bermatzen dela eta ziurra dela garraio publikoa erabiltzea. Bai, ostiralean ja aurkeztu genuen eta ja martxan jarri dugu bai sare sozialetan, bai hedabide batzutan eta, helburua hori da, ez? Gogoraztia oso segurua dela, beharrezkoa eta jasangarria, orduan, bildurrik ez izateko erabiltzeko garraio publikoa
eta bestaldetik ere beste helburu bat dago, zen azken bola hontan, agian portaera ez egokiak izan ditugu, ez? Bai gidariekin, bai beste bezeroekin ere bai, zen. Denok dakigun bezala, egoera ez da batere eroso, ez? Eta sartzen baldin batzea autobusian edo taxian eta beharrezkoa dela musukoa erabiltzea, batzutan ez dugu ondo hartzen, ez? Eta beti erreakzioa batzutan ez dira oso egokia izaten, eta hori ere saiesteko edo behintzat kontuan hartzeko, ez? Guztiok batzuk langileak diala eta beste batzuk bezerua, baina guztion tartean egin behar degula gure esku dagona egoera alik eta erraxena izatia edo zeakinik edo behintzat ondo eramateko dandana, ez? Eta horregatik egin dugu kanpaina hau. Azken bola hontan egia da gero eta jende gehiago dagola garraio publikoan, berreskuratzen nahi dela pixkanaka, zen krisialdiaren hasieran oso galera handia izan duzan, jendea gehatu zen etxian, hori normala da, eta kalian zeona etzan fiatzen, ja normala da. Pixkanaka berreskuratzen nahi da hori, binon oaindikan falta da zerbait, batez konfiantza, eta konfiantza hori berreskuratzeko zabaldu dugu kanpaina. Eta nola bermatzen da ziurtasuna garraio publikoan? Gu bakigu, segurua dela, zen azkagu ikerketa batzuk eta azterketa batzuk, eta horietan ja agertzen da nola segurtasun neurria mantentzen baldin bada, ja ez dela deus gertatzen, kutsadura ez dagola horrez, garraio publikoan. Edo dago, binon kalian dagoen bezala, edo beste leku batzutan ere dagoen bezala, ez? Ohiko jarduerak, gure ohiko jarduera ere, azkate bere arriskua, ez? Eta hala eta guztiz ere egiten dugu, gauza bera gertatzen da garraio publikoan. Hoi, azterketa eta ikerketaren arabera, ez da guk esaten dugulako, baizik eta hoi demostratu egin dalako, ez? Eta geho, gu ere bakagu gure neurriak eta gure tresnak hoi bermatzeko, ez? Adibidez, hau hain bilabesa guztitan, eserleku antibakterio bakagu, jarrita dakagu, dandana garbi izateko eta bakteria guztiak ez izatekoan, ez? Zer gertatzen da? Oain gure keska handiena virus bat dela, ez da bakteria bat. Binon kontuan hartu behar dugula gaiztasunen iaia guztiak eragiten dituztela bakteria horiek, ez? Orduan, kentzen baldin maitugu bakteria horiek, virusak ere hiltzen die, ez dute nun gehatu, eta horregatik oso importantia da hori egitea, eta beste gaixotasun batzuk ere desagertzen die. Así que hori da gure neurria eta jarri ditugu teknika edo materialoi bai eserlekutan, bai hitzekiteko barra horietan, eta alde bat hortikanen ja segurua gaude. Geho daude musukuak, jendiak ere erabiltzen badituzte musukuak, ja bakigu hori oso emaitza ona ematen dituztela, hori ere mantentzen dugu. Geho dago, gure gidariek badakate ere manpara bat mantentzeko neurria eta distantzia, ez? Eta geho, norberaren ardura, ez? Ja bakigu nola jo behar dugun bai kalian edo garraiotan, ez? Beste neurri batzuk ere jartzen ditugu, adibidez taxian aurreko eserlekuan ezin da esei, baizik eta atzian, eta beste gauza batzuk ere segurtasun hori bermatzeko eta mantentzeko. Orduan, kanpaina honen bidez ere jakinarazten diezu herritarrei neurri guzti hauek betetzen dituzuela? Bai. Eta batez ere nahi duguna da konfiantza berreskuratzea, hori da importantena. Nola berreskuratu? Esaten dugu segiten nahi gehan, eta ze esaten duten beste batzuk ere, Europan arluan edo mundu osoan, nola dauden ikerketa batzuk, esan ez segurua dela,
eta bildurrik ezin dugula izan, kalera ateatzeko beldurra beti dago, egia da, virus hor dagola, kalian, eta horrekin bizi behar dugu, Asi que gure esku dagona egiten dugu, edo egiten saiatzen geha. Eta gero, aipatu duzuna ez, beste alde batetatik, azken boladan nolabaiteko erasoak edo areagotu direla, zer dela eta gertatu dago? Jendeak ez dituelako nahi bete neurri horiek? Pues denetaikoa dago, denetaikoa. Bai, batzutan, jendia ez dute ondo hartzen aholkuak eta derrigorrezko musukoa ez da bate oso, eta jendia ez du erabiltzen, edo ez du nahi, ez? Binon hoi jendia pixkanaka hartzen da, hoi berrezkoa dela, eta kitxo, binon batzutan, neurri horren kontra jartzen da, ez? Eta izan ditugu, iskanbila txiki batzuk, binon izan ditugu, eta hori ez da, hori esai ez du behar da, ez? Gero taxistekin ere beste eraso batzuk izan die, eta hori saiesteko edo batez ere kontuan hartzeko ezin dugula lakorik egin, ez? Guztiok egoera berdintxuan gaude, eta hori arindu behar dugu guztion tartean, zen ez dugu, guk ez dugu nahi edo ez dugu hautatu ginen, hola gertatu da, hor dago kalian, hor da horiek dia neurriak, guztion tartean eramateko ondo, ez. Eta halako erasoen aurrean, zer egin dezakete gidariek kasu honetan? Gidariek normalian egiten dutena da udaltzaingoari ditu eta bere eskutan dandana jarri, ez. Eta, izan dian erasoekin alaxe jorratute eta hori egin dute. Ez dia asko izan du, hori esan behar dugu, nahi eta nahi ez, zen, ez da, orokorrian ez da hori gertatzen. Binon gertatzen danean, esan behar dugu, ez? Zen, gehiorikan ez izateko batez ere. Eta orduan, kanpaina hau nori zuzenduta egongo litzateke? Alde batetikan, publiko osoari, eta bestaldetikan, biztalde horiei, ez? Jolien, zutan ez jartzeko edo ulertzeko behintzat guk ez ditugula inposatzen deus baizik, eta guk bermatzeko segurtasuna edo bermatzeko osasuna, guztion osasuna, jarri behar ditugula arau batzuk, adibidez, musukoa derrigorrezkoa izatea. Eske egin behar da, eske beste remediorik ez dugu ere. Hori ez da oso erresa ez, ulertzera ematea? Hombre... Egiten ez duen jendearentzat, ez? Ulertu nahi ez duna, ez du ulertuko inoiz, ez? Binon guk esan behar dugu, eta gure esku dagona egingo dugu beti. Orduan, orain helburua litzateke ez, garraio publikoa itzultzea, itxialdia baino lehenagoko kopuru berdinetara. Hoxe, bai, eta batez ere, hautua berriro hartzia, ez? Azken mola honetan, jende asko erabiltzen nahi da txirrindula edo juten da oinez, eta hori oso ondo dago. Binon askok erabiltzen nahi da kotxia, autua eta hori. Eta berreskuratu behar dugu garraio publikoa, zen jasangarria da eta guztion onuragarria dalako, ez? Hiriek ere eskertzen dute guk hainbeste kutsadura botatzia irera, ez? Eta erabiltzeko ohitura hori hartu behar dugu berriro. Behintzat gogorarazi behar dugu guk hori hartu behar dugula, ez? Ohitura hori. Azke, aber lortzen deun, eta jendia hau hartzen den segurua dela, beharrezkoa dela, zen publikoa beharrezkoa da, eta hori ezin dugu antzi, ez? Eta, batez ere, segurua dela, beharrezkoa, eta ona guztiontzako. Pixkanak esan duzu ari garela, ez? Zenbaki normaletara itzultzen. Bai, oaindikan eskea ailegatu, oaindikan bagaude berreskuratu dugu eguneko 60 edo, binon pixkanaka igotzen nahi da kopuru hori ere. Una kanpaina honekin, ez? Aber, edo bestela denboak, dakigu denboak ja konponduko duela egoera hau,
Bina, bueno, ahalik eta askarren egiten badin badego, hobekio guztientzako. Orduan, kanpaina hau, esan duzun bezala, sare sozialen bidez, eta baita ere... Bai, irratian kuña batzuk agertzen nahi die, eta propioz egin dugu rap bat. Bai, oso bitxia dela, eta, klaro, mesua, azken finean, oso zuzena eta oso garbila dago, ez? Eta, bueno, oso ondo dago, oso polita, eta jendia oso ondo hartu du, zen, bueno, ez da ohiko gauza bat, eta askoz gutxillo eman komunitatean, binen, bueno, ailegatzeko batez gazten gaina eta esateko haiei ere, bueno, garraio publikoa oso gauza ona da beraientzako ere. Ideia original horrekin, segurazki gehiago gelituko zaio jendeari. A ber, lortzen dugun, bai, hoi da helburua bintzat, bai. Ez dakit ja, hori bukatzeko, zerbait faltatu izan zaigun, esateko? Bueno, bai, oain ere badie aldaketa batzuk, bilabesetan eta linea batzutan, eta ordutegiak eta alako gauzak beti kontuan izateko infotuk webgunea, nor bertan agertzen die aldaketa guztiak, geho markesinetan ere agertuko die oain egindako kanpaina, irudiak eta bilabesak ere haien itxura aldatuko tezen jarriko txugu haietan irudi batzuk ere jendia izateko goguan egiten nahi gehan, eta taksia eta bilabesa lehen esan dugun bezala beharrezkoa eta jasangarria eta segurua diala. Mila esker. Zuei. Etortzagatik. Eta hurrengo arte. Bai, hurrengo arte, bai. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodoa nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara, Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz! Arratsaldeon, itxaso! Arratsaldeon, bai. Bueno, hemen gaituzu, Nafarroako antzerki eskolan. Zergatik ekarri gaituzu ona? Bueno, ni berez antzezlea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen ikasketak? Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu. Eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zeinen proiektu interesgarria, ezta? Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa telebista. Eta egon erne, laiste izango duzue. Nafarroak munduan saioa ikusgai. Irria, umorea, hausnarketa, konplizitatea, jakin-mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera, Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek. Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa telebistan.
aste hontako agenda errepasatzen jarraituko dugu. Iraila osoan zehar eta Exponifen barnean Flavita bananaren erakusketa egonen da ikusgai Baluarten musutruk. Gainera, urriaren 4 arte, Nafarroako 11. komiki azoka ospatzen ari da jarduera desberdinekin. Jarduera guztiak doainik izango dira, baina lehenagotik online izen ematea beharrezkoa izango da. Horretaz gain, Orgiko basoan, 2. ipuin kontalari jaialdia ospatzen ari dira urriaren 17 arte asteburuero. Lehenagotik erreserbatzea beharrezkoa da, eta aste honetan, bihar Jaione Urtasun eta Xabier Flamarike ariko dira arratsaldeko 6etan. Eta larunbatean, ordu berean, Anje Dualdek kontzertua eskainiko du. Bihar, Sarasatendo kontzertua egonen da Atarrabiako kulturetxean arratsaldeko 8etan, eta sarrerek 4 euroko prezioa dute. Eta bihar ere, baina arratsaldeko 8:30 jama gutxin, La Pamplonesa kalean zikloaren barne kontzertua egonen da doainik. Gainera, larunbat honetan, ipuinak ipuin zikloa hasiko da arratsaldeko 6:30 geltokin. Munstroek ere pixa egiten dute ohean izanen da 4 saioetatik lehenengoa. Eta bertan izanen dira, Jokin Michelena ilustratzailea, Peio Añorga idazlea eta Oier Sanjurjo kontalari gonbidatua. Igandean, bestalde, Irantzuko monastegian, baso magikoa jarduera egonen da familientzat goizeko 10:30 eta 7 euroren truke. Gaurkoz, hau izan da guztia. Orain, bukatzeko, Nafarroako 5. feria ekologikoaren irudi batzuekin utziko zaituztegu. Mila esker eta bihar arte. Kaixo, ikusten duzuen bezala, momentu honetan, Iruñako autobus geltoki zaharrean gaude. Hemen, Nafarroako 5. azoka ekologikoa ospatzen ari da. Eta guk bueltatxo bat emango dugu. Has gaitezen. Kantuz egin ez geroz munduan sorzian, kantuz egin behar dut ontxala zilzian, kantuz emaiten badau jenkoa grazia, kantuz idekiko dau Txampierre katia, kantuz egin dezadan zeruan txarzia. Bale, nik Atxalin Barber naiz, eta Zepaeneko komunikazio arduraduna. Gaur Nafarroako ekologiko azoka kateak ireki ditu, eta oraintxe bertan hasi da azoka, 3 egunetan zehar izanen dena, eta Nafarroako 30 postu ekologiko baino gehiago izanen duena, Orduan, hori. Eta zer espero duzue feria honekin edo, ze gustatuko litzaizuek zenbat jende etortzea edo ze giro nahi duzu hemen sortu? Ja, batik bat jendea gerturatzea, ekoizleekin hitz egitea, uste dugu hau dela salmenta zuzena bitartekaririk gabe ere ekoizlei erostea eta hartu eman bat ematea, azkenean hitz egitea, elkar ezagutzea eta noski elikagaiak probatzea, erostea eta etxera eramatea, Eta hemen justu sarreran zaudete eta zer duzu hemen postutxo honetan, hemen zer egingo duzue? Bai, hau da Zepaeneko postua eta hemen daukagu pixkat denetarik, gure kamisetak, pixkat merchandisingak, baita ere poltsak, erosketa ekologikoa egiteko, karpetak, eta, pixka kolakoak dena. Orduan hemen pixka bat da harrera egitea bezala, Eta hori zein pertsonak informazioa nahi badu elikagai ekologikoen inguruan edo zerbait, gure gana etortzea, gu gara azokaren antolatzaileak, eta hori Nafarroako Kontseilu Ekologikoa. Eta jendeak ezagutzen du Zepaen?
Bai, nik uste dut gero eta gehiago, bai, zen nik uste dut ere, gero eta gehiago kontsumitzen dela ekologikoa, eta gero eta gehiago ere presenteago gaude, bai azoketan, honetan, edo hilero egiten dugun merkatuetan, baita ere, ez dakit, ostalaritzan, eta dendetan, ez, gero eta elikagai ekologiko gehiago daude, eta bertakoak, ez, hemengoak ere Iruñekoak, Nafarrokoak esan nahi dut. Eta zeintzuk lirateke arrazoi nagusiak produktu ekologikoak kontsumitzeko? Batik bat ez dakit oso osasuntsuak direla, iraunkorrak, eta pustua egitea azken finean modu jasangarri batean ekoizteari, ez? Pixkat elikagaiaren atzean zer dagoen erreparatzeari, ez? Hori nondik datorren, zer da, eta azkenan elikagai ekologikoak lurra respetatzen dute, eta gure gorputza zaintzen dute, ez? Eta gure entornoa, eta bizitza ematen diot ere gure herriei. Naiz eta egoera pixkat berezian aurkitu, halako ekimenak garrantzitsuak dira. Bai, nik uste dut baietz, eta ikusiko dugu, ez? Azkenean feria hau egin behar zen apirilean, baina koronavirusaren eraginez atzeratu egin da orain arte, eta listo, espero dugu jendea etortzea, eta pozik egotea, eta horrelakoak ere beharrezkoak direlako, ez? Eta puztu egin behar dugulako horrelako azoken alde ere. Yo de la sagara, yo de la sagara, yo de la yo de la yo de la sagara, yo de la sagara, yo de la sagara, yo de la yo de la yo sagara, yo de la sagara, yo de la sagara, yo de la yo de la yo de la sagara, yo de la sagara, yo de la sagara, yo de la yo de la yo sagara, yo de la sagara, yo de la sagara, yo de la yo de la yo de la sagara, yo de la sagara, yo de la sagara, yo de la yo de la yo sagara, yo de la sagara, yo de la sagara, yo de la yo de la yo de la sagara, yo de la sagara, yo de la sagara, yo de la yo
Konta iguzu pixka nortzaren eta zer duzun hemendik? Gu gara Atsasuko hartzai etxe bat eta gu egiten duguna da Iriazabal gazta ekologikoa. Guk hartalde propioa daukagu, orduan egiten duguna da gure esnea gazta bihurtu. Hemen daukagu aukera erosteko gazta laurdenetan, gazta erditan eta gazta osoan. Nik uste dut oso aukera polita dela erosteko kilometro gutxi eginda eta gainera zuzenean, guretzat hori oso garrantzitsua dela, zuzenean erostea gure produktua. Orduan hitz egin dezakegu, jende askotan nahi du jakin nundik nola eta nola egiten den, eta nik uste dut hau aukera oso polita dela horretarako, ez? Lehenago, egon izan zara beste edizioetan azoka honetan? Gu daramagu hemen kasi hasi zenetik. Gero badakizu daukagula baita hilabetero endabiziko aste larun batean feria, eta hemen egoten gara, eta nik uste dut Iruña oso ondo hartzen gaituela, eta Iruñak behar duela gainera produktu ekologikoak astero izatea hemen, ez? Horretarako gaude gu hemen. Momentuz hilabetero, baina gero, jendea animatzen da, eta ekartzen gaituen guri honea astero. Eta urtengo edizioa pixkat desberdina izango da, egoera dela eta? Nik uste dut azkenean egoera berdina izan behar da joaten dana hipermerkatu batera edo joaten dana denda batera. Hemen azkenean, guretzat gu daukagu dana oso ondo antolatuta eta ja gaur egun daukagun informazioa askaz ere zabalagoa da hasieran baino, eta nik uste dut gu eskaintzen duguna da supermerkatu batean edo baino askoz ere seguraski segurtasun gehiago. Nik uste dut berdin izan barko zala. Alako feriek ekoizlei zer ematen dizue? Oso garrantzitsua da guretzat entzutea jendeari ere, ez azkenean olako salmentak entzuten duzu, ze goxoa dagoen, edo medazu oparitzeko, edo opari nun lehen oso goxoa atera zen, azkenean hor sortzen den relazioa oso politia da, eta guretzat oso, nik esango nuke, etortzeko berriro ere animatzen zaituena, ez? Ikusten dugu hemen probatzeko ere baduzuela, eta hori momentu hauetan nola egiten da hori? Printzipioz hori probatzeko eta hor zailtasunak daude, baina gu printzipioz nahi duenak erosi, eskaintzen digu probatzeko lehen da biziko, bereek probatzeko zer eraman behar duten, ez? Normalean ez da ematen probatzeko, baina dago jendea nahi duela probatu zer eramaten duen, eta orduan kasuetan mozten diegu eta ematen diegu eskutan. Hemen produktu ekologikoak sumatzen duzu geroz eta interes gehiago dagoela jendearengan? Nik uste dut egon dira urte batzuk zirudiela, entzuten zala, baina nik uste dut gero eta gehiago daudela, gero eta produktu gehiago ikusten ditugula, eta nik uste dut gero eta eskaintza gehiagotean, gero eta salmenta gehiago gongo dala, ez? Pentsatzen dugu, ez? Animatzen zaituzte, ez, alako gauze? Gu zepaengoak eta gainera gu izan gara hau proposako eguna, ez? Eta gu izan geha, azkenan produktorek izan behar geha nahi dugunak hemen egotea jendeari akusteko eta emateko. Gu izan behar gara. Ez digu inork konbidatu behar, gu izan behar gara honea etortzeko pres gaudenok. Orain ea nolakoa denez, jendearen erantzuna? Nik uste dut ona dela. Iruña beti oso ondo tratatzen gaitu, eta nik uste dut Iruña beti dago desioz erosteko produktu ona, produktu bertakoa, produktu etxekoa, eta gainera oso kilometro gutxikoa, ondokoa esango genuke, ondokoa. Espero dugu primeran joan dadila eta benetan jende asko pasatzen. Oso ondo, eskerrik asko zuei.
Konta iguztu pixka bat nor zaren, nondik zatorren eta zer duzun hemen? Bai, begira, hemen hurbilekoa naiz, Iruñetik Donosti bidean goldaratzekoa, Imoz Bailarakoa. Eta ni daukadan produzioa da, badut granja bat olioekin, ekologikoan, eta gero ahuntzak ere ditut. Ardiak ere bai, baina gazta egiten dut ahuntzaren esnearekin. Bai. Eta orduan ekartzen dudan produktua da hori arraultzak eta ahunz gazta. Eta hau da, feria honetan zauden lehenengo aldia, ala lehenagotan ere etorri izan zara? Ez, ja daramat nik uste hasieratik, laugarren urtea etorritzen naizela produktuakin, bai. Eta gustatzen zaizu bereziki agian feria ekologiko hau? Bai, feria ekologikoak bidea ematen dizu jendearekin harreman zuzen hori egiteko eta azaltzeko zer egiten duzun eta beti gustokoa da. Zuzenean entzutea zure produktuak gustagarria direla ere, hori beti ongi etortzen da entzutea. Eta ferian bai, eta gainera feria honetan estimatzen da, jendeak harrera ona du feria honetaz baia. Eta adibidez, zenbat gazta ekartzen dituzu egunean edo zenbat saltzen duzu gutxi gora bera? A ber, kalkulatzeko gaur arratsaldean ez dut asko salduko, baina bai bihar eta bai igande goizean, igual 60 kilo, gazta, bai, hortxe. Dune, etortzen zara prest, ez? Bai, ekartzen da gutxi gora bera, egiten duzu kalkulo bat, eta, batzutan igual okertzen zara, baina gehienetan, ongi, eta sobratzen bada, etxera eta beste feria batetara, ez? Orduan zebiltzen zara, pixka bat feriaz feriala, gero ere beste tokiren batean saltzen duzu? Nik egiten ditut inguruko feriak, ez? Inguruan egiten dira nekazal azokak eta horrela Naparroan egiten dira batzuk, horrela, eta horiekin moldatzen naiz, ez naiz asko, ez naiz urrutirago joaten, eta gero salmenta Iruñeko dendetan eta zerbait Donostin ere, horrekin saltzen da dena. Eta hemen gustora egoten zara, agian azkenean ja pixkat luze egiten da? Egia esan aurrekoetan ostegunean ere hasten ginen eta orduan bai luze egiten da, ostegunean hasita. Baina, gaurkoa da pixkat lehenbiziko hartu eman hori eta gero ja bihar eguna eta igande guerdian eramangarria da, bai. Eta egongo da jendea, agian ezagutzen zaituena eta beti zugana datorrena zuzenean, badituzu horrela jendea fidela? Badira batzuk, badira batzuk. Eta gainera, orain aurten beste proiektu batekin gaude, Ekomerkado izeneko proiektua, hilabeterokoa egiten dena, hilabeteko lehenengo larun batean egiten dena, eta horrekin maiztasun horrekin jendeak hartzen du ezagutza hartzen dizu errazago, urtetik urtera zailagoa da, baina hilabetean behin hasi garela proiektu horrekin, Ekomerkado egiten hemen, hilabeteko lehenbiziko larun batetan, horrekin hasten zara jende gehiago esaten dizu, heldu naiz berriro, eta bai. Horrelako iniziatiba geroz eta gehiago daude? Bai, aurten hain arraroa denez egoera, esatea gehiago dagoenik, aurten murrizketa besterik ez dago alde guztietatik, feria asko ere bertan bera gelditu dira. Eta, guk ari gara saltzen, baina jende batzu bakarrik ferietan salmenta egiten dutenak gaizki pasatzen ari dira, hori ere kontutan hartu behar da. Eta gero baita ere esan behar da, feria hauek segurtasun osokoa direla, aire librian dira, eta jendea hartzen dira erabakiak, ematen du feriak lehenbiziko suspenditzen dena, ziurtasun sanitarioa gabezia dagoelaken, suspenditzen dira azokak, eta horrekin jende asko artisauak eta ekoizleak eta horre kezkatuta, zengatik ematen da irudia ziurtasun sanitario gutxieneko eremua dela, eta alderantziz, hiperreak eta hipermerkatuak eta horrela jendea barra sartzen da, eta hemen aire librean defendatu behar dugu segurtasun sanitarioa dagoela, eguneko egun, eta azoka defenditu behar ditugu, zengatik
defendatzen baditugu azoka, defendatzen dugu baita ere bertako produktua eta bertako ekoizleak, ez? Eta hori gure ekonomiarendako eta gizartearendako oso garrantzitsua da, ez? Agian orain da momentu klabea gauza hauetaz kontzientzia hartzeko. Pues bai, nik uste baietz, ez? Eta nik uste jendeak ere ardura hartuko duela, ez? Bizitzen ari garen garai hauek ere agian ikusteko asko dauka, pues hori, ez? Gizarteak daraman abiadurarekin, ez? Bere bizimodu abiadura horretan eta horrela, eta igual atzean ari gara uzten, hori, ez? Ingurumenarekiko errespetu hori atzean uzten ari ginen, eta nik uste hasi behar garela etxetik eta bertatik, eta hori hasten da bertan produzitu, bertan konsumitu, eta horrek ekartzen du, hori, ez? Sostengarria izan da dila ingurumena, ez? Eta, bueno, hortik hasi behar gara. Berreskuratu behar dugu egoera hori, ez? Edo gutxienez saiatu, ez? Zuk ze helburu edo espektatiba dituzu asteburu honetarako? Bueno, nik espektatiba ez daukate ez da izan salmenta. Nik konformatzen naiz, pues hori, ekartzen dudana saltzearena. Ziur nago pozik aterako naizela, zengatik beti pozik atera naiz feria hontatik. Eta, bueno, hori, espektatiba ona ikusten dut, bai. Mila esker eta espero dugu benetan ongi joatea guztia. Eskerrik asko, zuei.
erlaziotzatu. Ro, euskeraz oiuka. Kontatu pixka nortzuk duzuen postu hau eta zer saltzen duzuen hemen? Kaixo, ni naiz Mikel, eta saltzituen produktu dira dana ekologiko, noski. Eta gehien saltzituguna abi gorriak, erderaz diala arandono rojo. Eta gero beste produktuk, esteiakua, naparrokua gehien bat, eta hoxe. Dana konservak, ondo mantentzeko, eta luzeako, hoxe, mantentzeko baitere. Zer berezitasun ditu feria honek? Dana ekologikoa dela, eta hoxe, dana osasungarri jazgenen, osasunantzako. Bai. Hau, esan duzu lehenengo aldia dela ez, etortzen zarena, ze impresio duzu feria honena? Nik nire aurreneko azoka da, baina nire sozio gehiotan etorria, baina aurreneko aliz etortzen naizela, egia esan oso politia, eta gustatu, zaite egia esan ambientia eta tokia baitare. Eta iruditzen zaizu asko salduko dela, giroa dagoela? Nik uste baietz, bilar jendea eixo etorrikoa, baina nik uste baietz, bai. Toxe, kontatu pixka bat zer diren arandano berezi hauek? Arandano gorriak, normalen daude, arandano urdina, blueberry jo inglesez, eta arandano gorria dela cranberry. Eta hauek oso osasungarria dira, zistitis antzako, eta infekziones de orina gehien bat. Hauek iteuena da, dakate komposizio bat, iteuena maskurian, eskeritxeak oli, pehatzean bakteria, hortikan aldeiteko komposizioa bezala deke. Que no se pueda adherir, trast, aldeiteko. Eta hau, Nafarroan ekoizten da, lan non ekoizten da? Normalen arandano gorria kanpotik ekartzea, ekologikoa noski. Hemen sortu izan du da, baina oso gutxi atatzea. Baina era silvestrian atatzea Kanada ingurun taola, eta hoxe, gehien bat. Hemen oso gutxi atatzea. Eta jendeak ezagutzen du, badakit zer den. Geozta gehi ezautzen nahi dira, kontua da oso osasunan garrila dela, esan deten bezala, efesitziontzako tola, eta hortako dela. Eta azkenen nola hemen ezin dan ekoiztu, kanpotik ekartzea. Eta zergatik iruditzen zaizu garrantzitsua jendeak produktu ekologikoak kontsumitzea? Pixkat osasuna mantentzeko, ingurua ez kontaminatzeko, eta dan bezala usteko. Azkenen produktu sulfatu bat, eta beste hainbat produktu botaz ditugu, eta dana zikindu, kontaminatu, eta hola itea. Eta produkzio ekologikoakin, dan bezala mantentzea, gu onurak atatzen ditugu produkzioetatik eta hoxe. Eta pandemiak nolabait okerrerako eragindu guzti honi? Nik uste ez, egitea esan, ez. Berri mantendu da, ekologikoa geroz eta gehiago baloratzen da. Nik uste baietz, bai. Azkenen, porque ekologikoa ez badeu ekoizten eta guk ez badu jaten ekologikoa, azkenen gure sistema monologikoa eta jetxitea, desorekatu itegea, eta virusa hortik ikuste dugu eta trast, eta sartu tesego. Errexio gaina, bai. Ekologikoa dena onurak. Nik uste baietz, bai. Mila esker kontatzagatik pixka bat zer duzun hemen. Eskerrik asko, bai. Sorginen oinordea garagu, errezen ituzten sorginen erratzagu dauzkagu. Errezen ituzten sorginen harima ez da galdu, errezen
Erretzen ituzten sorginen irrifarra gara gu. Kaixo, konta iguzu pixka bat zer saltzen duzun hemen eta nondik zatotzen? Kaixo, Lakabetik nator, Lakabe artxibarren dago, eta ekartzen du dana izan da ogia, mota desberdinak eta gaietak batzuk, opiltzoak, gauerdiak, bizkotxoak eta gauza gozoak. Eta nola egiten dituzue produktu guzti hauek? Nola egiten dugu? Hasten gara, guk erosten dugu garia, eta hortik hasten gara zikloa, egiten dugu irina, eta irinarekin, erabiltzen dugu 4 irin mota desberdinak, garia, arrunta, espelta, garia, sekalea, eta ogi txuria egiteko bai erosten dugu irina. Eta gari arruntarekin egiten dugu ogi desberdinak, hasi desberdinarekin edo intxaurra eta mapasakin. Eta prozesua da beti izandako prozesua, prozeso tradizionala. Ama orearekin eta eskuz, noski, eta maitasuna handiarekin, ere bai. Naturala da, berez? Claro, naturala, ekologikoa eta artisaua. Eta alik eta, produktuak alik eta gertuago erosten dugu. Eta jendeak baloratzen du hori eta erosten ditu produktu mota hauek? Orokorrean nik uste du baietz. Berezik, jakinda, olako azoka batera hurbiltzen diren jendeak, nahiko konsientzatuak daude edo batzutan ere beharra dute, produktu osasungarriagoak jan edo, Eta ni sentitzen naiz guztienez jendea baloratzen duela eta nire lana ere sentitzen dute baloratuta. Eta hori oso polita da. Eta askotan esaten da agian produktu ekologikoak garestiagoak direla, zer esango zenuke horren aurrean? Gauza da, produktu konbentzionalak subentzionatutak daudela, normalean. Orduan, nik uste dut handago koska, ez? Produktu ekologikoa kostatzen du balio duena. Guk ere, garia lortzeko edo beste produktuak, adibidez azukrea, gaietak egiteko produktuak eta, ere, konbentzionalak, baina garestiagoak direla. Baita ere ez direla kontutan hartzen beste gauza batzuk, ez? Ez dugu kontutan hartzen erosten dugunean gauza bat, zenbat kilometro ibili dira gauzak edo, nola... Eske prezioak dira, izango da hitz egiteko asko, baina... Ez, daude, niretzat begiratzen da ikuspuntu batetik dela oso motxa, ez? Orduan, bakarrik, ekonomiko logikarekin, izan daiteke produktu ekologiak garestiagoa, bai. Baina kontutan hartu behar dira, ez? Ere beste hainbat faktore eta inguratzen dituen balore guztia. Claro, eta baita ere kontutan hartu behar duzu, erosten baduzu, hemengo ogi bat, pisatzen duela kilo bat, adibidez, horrekin igual jaten duzu 3 egun. Eta gastatzen duzu 3 euro, baina 3 egun jateko. Bestela, erosten ari zara egunero, ogi bat balio duela euro bat inguru, eta ez du zer ikusirik. Etorkizuna orduan ekologikoa da, iruditzen zaizu bide horretara goazela? Salmentarik aparte, uste dut edo egiten dugu ekologikoa edo mundura pikutara da. Orduan, bai edo bai izan behar da, bai. Presio gabe ez, orduan. Mila esker eta espero dugu mundua konturatzen denez eta ekologikoa egiten den. A ber, mila esker zuei.
nintzoinez, trulalarolalolalo, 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 trulalarolalolalo. Arribatu nintzeneko zain neukan marusina. Arribatu nintzeneko zain neukan marusina. Aztertxerora parea bera eta lehen guzina. Trulalarolalolalo, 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 trulalarolalolalo. Lagun biak hasi ziren gora Euskadi oiuka. Lagun biak hasi ziren gora Euskadi oiuka. Nik biba Galizia zeibe malkoak ezin xuka. Trulalarolalolalo, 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 trulalarolalolalo. Matxinada zabaldu zen tabernarik taberna. Matxinada zabaldu zen tabernarik taberna. Fraga eta bere fragatak beldurtzeko galerna. Trulalarolalolalo, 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 trulalarolalolalo. Santuari enionik ez gaixo ez ari jo. Santuari enionik ez Konta iguzu pixka bat ze iruditzen zaizun hemen Nafarroan halako feria bat egitea? Pues izugarrizko garrantzitsua, ez? Betidanik izan da, 5. edizioa izan da, ez? Oso ongi dijoa, baina gainera momentu honetan bereziki garrantzitsua. Zergatik, pues ekoizleengana aukera izatea zuzenean harremanetan sartzea, ez? Nik uste dut inoiz baino importanteagoa dela momentu honetan. Jakitea produktu hauen atzean dauden pertsonak, historiak, bizimoduak izugarrizko garrantzia dauka. Eta uste duzu jendea hurbilduko dela, alagian beldur pixka bat ere egon daiteke? Bueno, pues esan dezakeguna da oso ongi antolatuta dagoela, ikusi aldugu ez, segurtasun neurriak hartu direla, eta nik bereziki animatuko nuke jendea etortzeko, gainera asteburu hontan, ez, eguraldi ez oso ona egingo duela aprobetxatuz, etortzeko mesedez merezi duela. Eta uste duzu halako iniziatibak gehiago egin beharko liratekela bertako produktuen kontsumoa animatzeko edo areagotzeko? Bai, feria guztiak, ez herri guztietan martxan jartzen diren feriak, ezinbestekoa ikusten ditugu gobernutik, bertako produktuak edo herrietan ematen dire produkzioa salmentara ateratzea garrantzitsua dela, batez ere bizimodu horiek aurrera egin ahal izateko, ez? Eta pandemia garaia honetan konturatu gara ze importantea den gure produktua, gure baserritarren produktuak konsumitzea, hasieran esaten nuen moduan, ez? Bizimodu horiek babesteko, bultzatzeko eta posible egiteko gure eskutan dago, bueno, pues neurri honetan, ez? Horregatik ezinbestekoa dira, baietz. Zuk bueltatxo bat emango duzu eta zerbait erosteko asmo duzu, ala ze plan duzu? Begira, osea, bueltakin aurretik etorri naiz erosketak egitera, porque gustatzen ez zaidana da hori, ez, como de turisteo etortzea, eta ekarri dut etxetik poltsa, eta erosi dut banekien zer erosi nahi nuen, eta erosita daukadia dagoeneko.
Normalean, feria hau ekualdek, hilabetero egiten den feria geltokin bertan, aukera ematen digu, habito gure bizimoduan sartzeko habito hauek, eta larun batero edo hilabetetako lehenengo larun batetan ona etortzea, sartuta daukagu buruan nola edoala. Eta horregatik, baneukan buruan zerrenda, zer erosi nahi nuen, eta erosi ditut. Behin etorri eta gero errepikatzeko gogoa sartzen da. Bai, azkenean hemen daukagun, hemen ditugun produktuak kalitatezko produktua dira, ez? Lurrari lotuta daude, bizimodu partikularra babesten dute, eta nik uste dut hori erostea, edo hori guzti hori gure saskian, edo pultsan sartzea, oso garrantzitsua da, denontzako. Utziko zaitugu hemendik zure saltsan jarraitzen eta eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, agur. Kompostelaraino gabe Astiarran santillo. Trulararolaro-lalo, trulararolalo-lalo. Trulararolalo-lalo, trulararolalo-lalo. Naiz gaita jotzen ez jakin, sentitzen naiz gallego. Naiz gaita jotzen ez jakin, sentitzen naiz gallego. Herritasuna noiz behinka aldatzerik balego. Trulararolalo-lalo, trulararolalo-lalo. Trulararolalo-lalo, trulararolalo-lalo. Trulararolalo-lalo, trulararolalo-lalo. Guztu pixka bat nortzaren, nondik zatozen eta zer saltzen duzun hemen? Esongi. Mire Lizasoaren naiz, eta Arbeizatik nagagotor, Lizarra ondoan dagoen herrixka batetikan. Eta, ni erlaizaintza egiten dut, erlaizaintza ekologikoa. Eta orduan gaur honea ekarri dut eztia, guk egiten dugun eztia. Eta honea ekarri dut, erromero eztia, Artajonan egiten duguna, Mialor ezti bat, gure herrian bertan Arbeizan egiten duguna, eta gero Basoko ezti bat, Iturgoien herriako mendian egiten duguna. Eta baita propoloa, propoloa ere guk egiten dugu, propoloa biltzen dugu, eta gero alkoholetan. Eta horrekin etorri gara, azokautara. Noiztik daramazu produktu hauek ekoizten? Bai, produktu hauek ekoizten 2000 urtetik gutxi gora bera. Eta ekologikoan 2010 urtetik, osea, 10 urte, bai, badara maguia. Eta nola pasatzinen ekologikoa ekoiztera? Bai, hasieratik egiten genuen artisau moduan, eta dena zaindu genuen guztia, ez? Eta pasatzen falta zitzaigun, bukaerako paus hori dela egiten dian tratamendu ezberdinak, dazkaten parasitoak tratatzeko hori ekologikoan egitea. Gertatzen dena da, horretako guk pentsatzen genuen manejo bat behar da, lehenago ikasi egin behar da, lehenengo zaila esaten da, konbentzionalen ez badakizu manejo hori egiten, gero ekologikoan egitea. Orduan, ikusi genuenean erlazaintza ez nahikoa eta iruditzen zitzaigunen, egin genuen aldaketa hori, ez tratamenduak ekologikoan egitea. Ze dira askoz ere lan gehiago eskatzen dute, ordu gehiago, jakintza gehiago, eta orduan horregatik. Eta konpentsatzen dizue, merezi dizue aldaketa hau egin izanak? Bai, alde batetik gure filosofiarekin badator, ez? Gune genuen naturatik bizi, natura zainduz. Esaten genuen, ez pozoindu, gure gorputzak, osasunagatik, hainbat gauzengatik nahi genuen. Baina hori ez genuen egin hasieran, hori ez genuelako nahi sartu buruz gauza batean, konplexua denean, hain konplexua denean maneiua. Hori lehenengo nahi genuen ikasi, baina beti izan dugu burutan, hori ekologikoan garbi genuen nahi genuela, bai. Zeintzuk dira ekologikoaren baloreak? Bai. Baloreak, naturarekin bat, nik uste naturarekin bat izanik, naturarekin bat egin, eta orduan hortik atera etekinak natura zainduz, pozoindu gabe, natura, biodibertsitatea zainduz, adioz bertako arrazakin lan egin, ez mantenduz bertako ekotipoa diren animaliak, eta gero baloreik transmititu, adioz ditu zaite, urrengo generazioari transmititzeko ere importantea dela ekologikoan, esaten zaintzen dugu natura, zaintzen ditugu ingurua, zaintzen dugu gure gorputza, osasuna.
momentu hauetan nola ikusten duzu egoera, ez? Pandemia batekin, klima aldaketarekin, guzti honekin? Bai. Bueno, pandemia honek pixkat erakusten digu mundu globalizatu batean nola bizi garen, ez? Pandemia ez aparte guk adibidez jasate ditugu plagak globalizatu dienak, adibidez listor asiatikoaren plaga, erleak dute bizkarroia edo parasito hori ere asiatik etorri izan, listorra ere esan dut, dira plagak globalizatu direnak, ez? Eta hortaz aparte, erleekin lan egiten duenean, klima aldaketa sumatzen dugu, adibidez, loreak ez direla behar bezala loratzen, ez dute nektarren baten hasieran hasi ginen bezala, ja nabartzen ditugu erlea bera ere ahulduta bezala ikusten dugu, ez dugu ikusten hasieran bezala. Etorkizunera begira, zenolako ikuspuntua duzu? Bai. Bueno, ez dute pesimista ez gustatzen izatea, baina gauzak aldatu behar ditugu gauzak. Zaindu behar dugu gehiago ingurua eta gero beste era batea ikasi behar dugu bizitzen. Bestela honek nik uste baduela iraunkortasun, ez du iraunkortasunik. Pixkat, noren ardura da hori egitea? Bueno, denona, gizarte mailan, esan nahi du herri bezala eta gero agintariak, ere bai daukate horreskua jateko legeak aldatzen, normak egiten, laguntzen, denen artean, baina gero hori agintarien laguntzaz, noski, ez dela gu bakarra gure aldetik egiten badugu, ezin da. Ekologikoa dena bultzatzea pixka bat ere bide horretan doa? Bai, ekologikoa bultzatzeko denak egin behar dugu. Bai, ni ekoizle bezala, baita kontsumitzaile bezala. Ni ekoizle naiz, baina kontsumitu egiten dut ere, bai. Orduan, pentsatu gizarte bezala egin behar dugu aurrea. Uste duzu jendeak gero eta konstienteagoa dela guzti honetan? Bai, baina ez nahiko abiaduran, ez dakit nola esan. Bai, nik ikusten dut, hasi ginenean, arraroagoa edo ez zen hain arrunta, ez dakit nola esan, ez, ekologikoa eta jende asko zer da hori, orain, uste jendea bai ari dela kontzientziatzen, baina ezin du egon ere 50 urte jendea kontzientziatzeko, ez dakit, nik uste gauza pixka bat azkartu behar dira, lagundu behar dugula gizartea, ez dakit, esnatzen, kontzientziatzen edo azkarrago, ezin dugu hori. 100 urte, igual ez dazkagu 100 urte, ez? Klima aldaketa esatu dute, igual dazkagula 20 urte, edo, ez? Kontatuta dakagu denbora. Feria honek ere pixka bat ez bultzatzen du hori eta laguntzen du horretara. Bai, horrelako feria pixka bultzatzen dute, kontsumo arduratsua, bertako produktuak elikagaiak kontsumitzeko, bertan egindakoak asko gutxi kutsatzen dutelako, inguruan sortzen duten ere sarea mantentzeko, abeltzainen sarea, nekazarien sarea. Orduan feria gehiago egin beharko ziren halakoak? Bai, feria gehiago, bai, gero daukagu hor, kontradikzioa, adibidez guri pasatu zitzaigun, Lizarran ere badugu merkatu bat, ekoizelen merkatu bat, eta orain lege berri honekin, postu gutxi ginen, ja, berez, eta erdira jetxi berre genuela. Eta baina, zergatik ez dut hartzen kontutan, zenbe plazatan egiten dugun, eta dauden metro karratuak, eta kontutan hartzen, zenbat postu jartzen aldiran, distantzia mantendu, seguridadea eta aforo nahi duzu guziarekin, eta horrelako legeak atera, egiten dutena da, kaltetzen dutena da, ekoizleak, kaltetzen dute, hainbeste borroka egin ondoren, horrelako merkatuak aurrera ateratzeko, ez ekoizle txiki gutxiago garen einean, horrelako legeak ez dute laguntzen. Eta gu, hartu behar dian neurriak hartuko ditugu, baina behar dituzte legeak laguntzeko, ez kontrakoa. Berrez, egin daitezke ez, ziurtasuna mantendu? Noski egiten aldirela. Gu lege hau atera baino leheno, genuen zirkuitu egina merkatuan, sarrera kontrolatua aforoa, gelakin, gero genuen zirkuitu bat sartu atera, eta postutik postura gu karpakin egiten dugu, eta mailak horrelakoa dira, eta karpa asko zaundiagoa. Karpatik karpara mantentzen genuen 2 metroko distantzia. Esan nahi dut, eta jartzen genuen zinta denean, neurri guzileak. Nik uste beste toki batzuta ez dutela beste neurri hartzen, eta uzten diete epaki... Feria hau ez, ongi doan, eta orduan eredu bezala hartzen dute? Bai, adiez feria honekin beldurri ginean, hautziko ziguten egiten, eta, badirode utzi digutela, baina bestea hori kolokan jartzen dute, merkatuak. Eta hori, merkatua ja nahiko zaila diela bilatzeko
tokia bilatzeko eta ekoizle txikiak mimatzeko edo pixka bat bertan egiteko toki horiek, kentzen ari digute. Baina behintzat ez, jendearen babesa somatzen duzuen eta jendea animatzen den hona gerturatzen. Bai, normalen jendean babesa badugu. Agintarien babesa hori falta zaiguna. Agintarien babesa, jendeak nahi izaten ditu eta gustora dago. Guri kontsumitzen dugun jendea oso gustora dator. Baina? Bai, entzuten zaituzten. Bai, hori da, iristen da nonbaitea. Mila esker, eta primera joan da dia feria. Vale, eskerrik asko.